Gaurkoan Josu Jimenez Mailaren eskutik 2018koa nolakoa izan den Nafarroako Nafar Ateneoan ezagutuko dugu eta zenolako 2019a espero duten. Goazen, arratsaldeon. Arratsaldeon zuri ere. Zer modu zaude? Aitzongi. Beno, urte berri on. Mila eskeren hitz. Orduan, esandakoa, gainera aste honetan batzar egin duzu ez? Pixka bat hori datuak ikusteko eta zenolako urtea izan zen iazkoa. Bai, atzo izan genuen urteko batzarri orokorra, Iruñan, eta urteko batzarra ohikoa izaten da, atzoko ere hala izan zen, 25 lagun bildu ginen, Ateneoak baditu iaia 700 bazkide, baina ia esan, atzo eguraldi txarra edo izango zen, eta jendean hitz ezen hurbildu, baina izan genuen urteko batzarre lasaia. Eta ongi ze, kontuak onartu ziren, aurre kontuak ere bai, eta baitza polita. Bai, orduan pozik urtearekin eta datorrenarekin. Bai, urtean zehar 158 ekitaldi egin dira, asko dira beraz, eta euskaraz eta gaztelaraz, ez da gaztelaniaz. Osotara iaia 7.000 lagunek parte hartu dute gure ekitaldietan, eta, azken finean, guk egiten ditugun gauzak agian ez dira jende asko ezagutzen dituen ekitaldiak, saiatzen gara egiten ekitaldi duinak eta kalitatezkoak. Eta agian gehiago egin genezake, baina nahiago dugu gutxiago egin eta kalitatezkoak, eta ez egiteagatik. Eta gure helburua da beti ere, batez ere euskarazko ekitaldiei dagokienez, dauden beste ekitaldiak ez zapuztea, beste elkarteek eta antolakundeek antolatzen dituzten ekitaldiak ez zapuztea, eta bai, izatea osagarri bat, kalitatezko osagarri bat, igual gizartearen beste maila batzuetara ere ailegatzeko, eta orduan bai, osagarri izatea, erran nahi baita karrikirik antolatzen balin badu ekitaldi sorta bat, liburu aurkezpen bat, aitzongi iruditzen zaigu, albaldin badugu lagunduko dugu, eta guk saiatuko gara bertze zerbait egiten, ez? Katakrak antolatzen balin badu zerbait, saiatuko gara laguntzen, hala eskatzen badigute, baina guk saiatuko gara egiten beste zerbait, ez? Orduan, liburu aurkezpen utxik normalean ez dugu egiten, baina bai egiten ditugu adibidez inguruak, ez? Eta agian poesiari dagokion alorra, esparrua, agian beste erakunde batzuetan ez da beste garatzen, eta orduan gu saiatzen gara utxun hori betetzen, bai. Izan ere, bai, espazio handia eskaintzen diozue hori lantegiekin, jaiku tailerrak hor daude, errezitaldi musikatuak asko egiten dituzue, baina hori ere da, eskaintza orokorrean zabala da denetarik eskaintzen duzue. Bidaiak ere egiten dira, eta baina bai egia dela poesiari edo poesiak garrantzia duela ikusten duzuelako behar hori dagoela edo... Ikusten dugulakoz, agian poesia beti hartzen dela jende gutxirendako kontua balitz bezala, baina behar duela bere esparrua eta behar duela bere alorra ere, eta garatzeko, ez? Eta orduan, igual ikusten da, zaldiko maldikok antolatzen dituela liburu aurkezpenak, egiten ditu beste ekitaldi batzuk, eta guztiz txalogarriak dira, baina agian jaiku tailer bat agian
zergatik ez egin, hori ere bai, ez? Gauza batak ez du besteak entzen. Edo zergatik ez egin adibidez lehiaketa bat, ez? Orain egin dugun bezala. Ez zuzen ere, orain esku artean dudana da Nafar Ateneoa Poesia Saria. Kontu berri bat, estraineko antolatu duguna, eta gauza berezi xamarra, poema bakarrari ematen zaiolako saria. Beraz, ez kontua ez da poema sorta bat igortzea, baizik poema bakarra bidaltzea. Eta epea bukatzen da 31an, hilaren 31an. Eta, agian beste talde batzuek ez dute gaitasunik hori egiteko, Ateneoak bai. Orduan, Nafar Ateneoak antolatuko ez balitu gauza hauek, beste inork ez lituzke antolatuko. Orduan hori importantea da. Honi dagokionez, olerki euskalduna. Da lehendabizikoa, baina euskeraz egiten dena, gaztelerazko adibidez, bai... Gaztelaniaz egintzen duela hilabete gutxi batzuk, eta euskarazkoa egin dugu orain, eta gainera berezia da jarri dugulakoz gaia. Beraz, badakigu zaila dela. Guk ez genuen bilatzen jende haunitzek bidaltzea bere poema, jarri nahi genion pixka bat, zerregin bat, ez? Eta, agindu diogu jendeari idazteko zeri buruz eta Nafarroari buruz, ez? Modu lauso batez ulertua beti ere, baina hori har daiteke nahi den aritik, baina nahi genuen pixka bat jendea lan eginarazi. Ez genuen nahi jendiak gorderik duen poema polit hori igortzea bertzerik gabe, baizikan, pixka bat jendea estutzea eta badakigu horrek baduela bere ordeina, alegia ez dugula 1000 poema jasoko, hori badakigu, baina, bestelako erronka bada, ez? Eta ez dago golako askorik, ikusiko dugu nola ateratzen den. Momentuz lanak jaso dituzue? Gutxi batzuk bai, baina oraindik badago denbora jasotzea igortzeko, beraz, ea jende askok igortzen duen. 31 arte, ez? Horixe, bai. Eta nola e-mailez, posta? Bai, posta elektronikoz igor daiteke, euskera abildua ateneonavarro.es, edo posta arruntaz, Barrainain itorbidera, gure egoitzara, Barrainain itorbidea 10, lehenengo Iruña. Orduan hori 2019ko ekintzetako bat, baina urte mugitua, ez? Daukagu aurrean. Bai, atzo izan genuen batzarre orokorrean begionez ikusi ziren egin ditugun ekitaldiak, eta nik uste dut bide beretik jarraituko dugula. Eta, datorren asteko ostiralean badugu Kondestablen otsailaren 8an, iluntzeko 8etan badugu Iban Zaldua ipuingilea, eta, berak badu ekitaldi berezi bat, ekitaldi musikatu bat, eta bere ipuinetatik ateratako pasarte batzuk ere irakurriko ditu, eta hor uztartuko da musika eta literatura, ez? Normalean, olako ekitaldi musikatuak eskatzen dute, azpiegitura berezi bat, edozein elkartek igual ez du gaitasunik horretarako, baina guk Iruñeko udalarekin dugun hitzarmenari esker, Kondestable jauregian zoragarri horretan olakoak egiten ditugu, eta egia esan jendeak oso ongi erantzuten du. Akustikaren aldetik leku izugarri ederra da, eta jendea oso gustora, gaina Iruñaren erdian, ez? Akustika eta lekua bera, ez da? Bai. Lehen duela urte batzuk horitzen bali mazaete erraldoien txokoan egiten ziren gauzak, ez? Hor pixka bat bazter batean, ez? Gaur egun zorionez, oraingo udalaren jarrerari esker, Iruñaren bihotz-bihotzean, kale nagusian, eta,
gainera benetan plazer bada azpiegituren aldetik egiten direnean han errezitaldiak, adibidez duela gutxi egin zen mendi joak izeneko ekitaldia, hain gero Epaltzarekin, egin zen irailan, eta zoragarria da igotzea goiko solairura eta handik ikustea argien jolasak eta artisten lanak, ez. Orduan, nik uste jendeak eskertzen dituela kalitatezko ekitaldi horiek, ez. Esparru zaindu batean eta behar duen duintasunarekin, ez. Behar duen kalitatearekin eta horrek badu bere publikoa, ez. Beti nik uste dut guztietan egon direla gutxienez 60 lagun, ez, ekitaldi guztietan. Eta hori gaur egun gure gizartean estimatzekoa da. Poesiak erantzuna jasotzen du eta baita euskerak ere zuen ekitaldiek erakusten dute hori behintzat. Bai, gurea niri dagokidanez behintzat nik eramaten dut euskara eta herri kultura eledutza eta niretzat euskara ardatza da, ez? Eta orduan, ni saiatzen naiz igual beste Iruñan dauden beste ekitaldi batzuk osatzea, ez? Orduan, nik orain adibidez badut buruan martxoaren 8an, hor inguruan, bakigu izango dela greba feminista, eta bezperako ari naiz pentsatzen egitea hori, ekitaldi bat, ez, emakumeen kontuarekin, ez dugu egingo, bistan da, greba deituta dagoen egun berean, baizikan atarian, eta, espero dugu izatea ere arrakasta, eta, beti ere, alik eta gauza erakargarrien, gauza txukun, eta beti, pixka bat aurreko urtetik ere datozkigun erronkak, ez? Maiatzaldia adibidez aurten ere egingo dugu, ez? Maiatz aldizkaria hemen igual ez da nahiko genuken bezain ezaguna, eta jabadarmagu 4 urte Iruña eta Baionaren artean dagoen binazkatzea dela eta holako ekitaldi bat egiten maiatzaldia, ez da? Maiatzaldian ere aurten jadanik ari naiz gauzak prestatzen, eta, gelditu gabe. Baina gustora, goko tokian aldaparik ez, bakizu. Izan ere, hori, hasi zara esaten 8an errezitaldi musikatua izango dela edo emanaldia, eta hurrengo astean, hurrengo ekitaldi euskalduna izango da zure liburuaren aurkezpena. Bueno, ez dakit euskalduna den, bai, ez? Bai. Liburua euskeraz da behintzat. Bai, bueno, poesia liburu bat da, Durangoko azokan atera zena, Ingurak eta Arrangurak du izena, eta Karrikirin aurkeztuko da, 14an, otsailaren 14an, bai? Eta, eginen dugu solasaldi moduko zerbait, ez da izango bakarrizketa bat, ez. Ateneoan bada ere bertze lagun bat, badira hemen Iruñan, edo bagara Iruñan euskaraz poesia idazten dugunok, hor bagaude batzuk euskaldun berria garenak, alegia ikasi dugu euskara edo aekan edo helduak ginelarik, eta poesiak batzen gaitu, eta orduan pentsatu dut nik bakarrik hitz egitea baino agian interesgarria izango litzatekeela beste solaskide batekin tertulia moduko zerbait egitea, eta orduan batean egongo da Fertxu Izquierdo,
Xantreako poeta, eta bestean segurazki egongo da Juan Carlos López Mugartza, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakaslea, eta Ateneokide ere badena. Eta iaz bere liburua Juan Carrek aurkeztu zuen liburua Kondestablen, eta orain nik uste dut ordainetan egingo dira mesedea eta etorriko dela tertuliara, eta badugu asmorik egiteko hori Karrekirin, 14an, eta Berriozarko liburutegian 21ean. Euskal irakurleak ere bultzatzen dituzue, pasaden urteari bueltatuz ere Euskal irakurle taldeen lehendabiziko biltzarra ere antolatu egin zelako. Bai, guk bazen Euskaraldiaren abaroan, eta argi geneukan hau bizi eta belarri prest izan behar genuela, baina baita ere begizorrotz edo begizoli edo ez. Eta orduan, euskaraz irakurtzea ere oso importantea da, oso garrantzitsua da, eta irakurle taldeek ematen dute aukera irakurri duzunari buruz mintzatzeko, euskaraz solasteko eta jende anitz ezagutzeko, bertzen ikuspuntuak ikusteko, eta oso aberatsa da, zuk irakurtzen duzu zerbait. Askotan esan da poesiarekin, nik poema hori interpretatu dut, hala da, poemak askotan iradukitzen dituzte gauzak, baina ez dute dena kontatzen, Baina poesiarekin ez ezik, narratibarekin ere gertatzen da, askotan niri gertatu zaituela gutxi, nik kudeatzen dudan irakurle talde batean, edo dinamizatzen dudan irakurle talde batean, ipuin batekin, Eider Rodriguezen Aragi ezeneko liburutik ateratako ipuin batekin, hor bitxia zen, irakurle taldean geunden gizonezkoak interpretatzen genuen ipuina modu batez, eta emakumezkoek bertzen modu batez, eta beti ere aberatsa da, eta beste ipuin batean diferentea zen, emakume batzuek eta gizon batzuek interpretatzen zuten modu batez, eta beste batzuek beste modu batez, Eta, beti ateratzen dira esperoz dituzun ikuspuntuak, beti ateratzen dira kontu aberatsak, eta bada, euskaraz bizi nahi dugunontzat, euskarazko irakurle taldeak auspoa dire, eta aurten egin genuen Euskal Irakurle taldean lehenbiziko biltzarra, liburutegi nagusian, eta oso aberatsa izan zen, 60 lagun bildu ginen, eta orain ikusiko dugu, aurten ere egiten dugun, ikusiko dugu, eta hortan ari gara. Momentuz lotuta dagoena, maiatzaldia aipatu duzu, ze gehiago izango dugu aurten? Segurazki egingo dugu Atxaren poesia apirilan. Atxaren poesia bada ekimen bat 20 urtez egin dena. Amotze Senperen dagoen Larralde izeneko baserrian biltzen gira urtero 20-30 lagun apirilaren lehenbiziko asteburun, eta hor normalean egiten dugu apairu bat, bazkari bat, eta errezitaldi bat, edo ikusgarri bat, ikusentzunezko bat ikusi, eta beti ere poesiaren inguruan, Atxaren poesia bildumak 20 urte daramatza, aizten erran bezala, aurten 21. izanen da, eta jadanik bukatu da epea igortzeko poemak, eta hor lehen aipatu ditudan olerkari ez aparte Castillo Suárezek ere idazten du, eta jende honitzek idazten du, eta biltzen gira eta hor egoten gara talde poli bat. Eta oso askotarikoa, iparraldeko jendearekin ere lotura egiteko aukera ematen du, eta guk nik egin nahi dudana da hori hemen ere egin. Apirilaren lehenbiziko asteburuan eginen da Amotze Larralden, Amotze Senperen Larralde baserrian eginen da liburuaren aurkezpena, beti den gizarat, eta niri gustatuko litzaidake egitea hemen ere bai, holako errezitaldi bat.
eta bueno, hori ere ari naiz. Gertatzen dena hor, badagoela Basko astea tartean, apirilaren ondarrean, eta orduan, bueno, datak hor daude, ez? Ematen du, denbora asko dagoela, baina antolatu nahi dituzunean gauzak hola taxuz, kontuan hartu behar da ere, beste erakundek ere zer egin duten, ez? Gerta ez dakigun, batzutan gertatu zaiguna, ez? Pasaden astean gertatu zitzaiguna, ez? Maioien Art izeneko abeslari xuberotarraren kantaldia genuen Planetarion, eta aldi berean oso interesgarria zen hitzaldi bat Katakraken. Katakrakek antolatua Karrikirin. Orduan, bueno, pozgarria da ikustea aukera honitz daudela, baina batzutan gelditzen zara gogokin bi lekuetan ezin zarelako zegon, ez? Eta maleruski hori gertatu zitzan niri lehengo gunean, ez? Rosa Luxemburgek idatzitako gutunak, Sophie Lievneki kartzelatik idatzitako gutunak euskaratu zituen Amaia Lasa poetak, duela 40 urte euskaratu ere, Nikaragua sandinistan zelarik, eta eskutitzoi gelditu dire hor tiradera batean hainbat urtez, harik eta Katakraki esker liburu formatuan plazaratu diren arte. Oso eskutiz interesgarriak, benetan ikusten duzunean olako ekonomista bat, iraultzaile bat, buruzagi bat, Poloniako judua, baino Alemaniako langileen buruzagia, irakurtzen dituzunean bere teoria politikoak, ez? Oso erakargarri izan daiteke, baina irakurtzen duzunean ere persona gisa, bera gartzelatik idazten zituen gauzak, benetan bere osotasunean ulertzen duzu, ez? Eta ikusten duzu ez dagoela kontrajarria adibidez, txonta batekin edo txori baten kantuarekin zoratzen egotea, eta aldi berean kapaz izatea lidergoa mantentzeko langileen mugimenduan, ez? Gauzak ez daude kontrajarriak, ez? Eta orduan, bueno, eskutitzoie guztiak, Amaia Lasa getariarrak euskaratu zituen, eta ni banoen sekulako gogua joateko hitzaldi horretara, baina aldi berean baneukan Maioien Arten kontzertua, ni neuk antolatua, udalaren lanari esker Planetarion, gainera urtero egiten dugu ekitaldi bat Planetarioan, Ateneoaren ekimenez, eta, bueno, 124 lagun egon ginen, eta Maioien Art zoragarri, eta Jeremy Garat musikaria lagun zoragarri, eta gozada bat izan zen, ez? Zuberoako kulturatik gelditzen zaigun euskarri hori, ez? Eta ze giroa sortu zen, ez? Bueno, orduan, ez pentsatu ez, beste baterako edo ja etorkizunari begira pixka bat hori, bueno, baina batzuten ezin da, ez? Batzuten ezin da. Alde batetik esaten zu, bueno, ze pena ez, baina bestetik esaten zu, bueno, zorionez gero eta gauza gehiago egiten dira euskaraz, ez dago olako basamortu kulturalik, nik uste dut gauza unitz antolatzen direla, eta pozgarria dela, bai? Eta bedi. Eta orduan, apirilean aipatutako ekitaldia hemen ekarri nahi duzula, apirilean gero maiatzaldia, ze gehiago izango dugu? Segurazki aurten egingo dugu bidaia bat. Bidaia bat Arabako Errioxarat. Badugu asmorik egiteko Gaudentzio Remonekin batera. Gaudentzio Remon bada bidaiak eredutza eramaten duen Ateneoko kidea, eta segurazki antolatuko dugu bidaia bat Arabako Errioxara, hango upategiak ikusterat, eta hango ardo pixka bat gastatzerat, eta hor bada, bueno,
Samaniegoren herria, Samaniego fabulistaren herria da La Guardia, eta seguraski joango gara La Guardiara, eta aprobetxatuko dugu hango inguruak ezagutzeko, eta azken finean, han Arabako Errioxa ere oso aberatsa da, ez da bakarrik ardoa, eta aitzongi baskaltzen dela eta jaten dela, baizik hor inguruan dauden trikuarriak ikus daitezke, hor bada Xarmaren Etxola izeneko trikuarri zoragarri bat, eta hortaz aparte inguruak ere badira urmaelak eta badira oso leku politak, eta badugu asmorik zerbait egiteko ze Samaniegok La Guardiakoa zen, Samaniego fabulistak esoporen alegiak hartu zituen, alegiak animaliak protagonista dituzten, eta olako ikasbide bat eman nahi duten ipuinak dire, eta Samaniegok klasikoiek hartu zituen eta jarri zuen bertso moduan gaztelaniaz, familia honekoa zen, eta hori egin zuen 8. mendean, eta handik urte gutxi batzutara emakume batek, euskal emakume batek, Bixenta Mogelek, Samaniegoren fabulak oinarritzat hartuta, ipuin onak izeneko bilduma egin zuen, ez? Orduan, nik uste dut hori oso emakume ez ezaguna dela, ez? Beti, aipatzen denean euskal literatura beti etortzen zaizkigu burura gizonezkoak. Eta irudiz, Bixenta Mogel berreskuratu beharreko pertsona bada. Bere osaba, Peru Abarka idatzi zuen Mogel, idazlea asko ezagunagoa da. Eta seguraski osabaren liburutegitik edango zuen emakume honek, ez? Bixenta Mogelek, zen 19. mendearen asmentan emakume gutxik zeukan aukera kultur maila horretara llegatzeko, ez? Eta Bixentak egin zuen, eta bere ipuin honak, nik etxean ditut eta oendik irakurtzen dira gustora, ez? Orduan, badut asmorik egiteko lako bidaia kultural pixka bat, ez da dela izanen literatura, beti ere ardoa ere izango dugu protagonista, eta hori da urrengo udazkenari begira pentsatua dudana. Zergatik udazkenean, mahatsa biltzeko garaia delakoz, eta orduan aukera izango dugu ere mustioa egiteko, mahatsak zapaltzeko eta mustio egiteko, eta orduan nahi baldin badugu benetan bustitu, eta nahi baldin baditugu benetan oinak bustitu, joan behar dugu udazkenean. Orduan, hori da buruan dabilkidana, besteak beste urrengo urteari begira. Denetarik egiteko aukera, Bai, eta jarraituko dugu egiten jaiku tailerra, eta jaiku tailerrean eman behar dugu beste pausu bat, bada beste genero bat deitzen da jaibun, genero hori ez da oso ezaguna, agian jaiku ezagunagoa da, jaibun baino. Jaibun da genero hibrido bat, bada prosa poetikoa orain lehenengo personan idatzita, izan daiteke hausnarketa bat, izan daiteke zerbait narratiboa, eta biribiltzeko jaiku bat jartzen da. Orduan, jaibun landuko dugu, Ateneoaren tailerrean, ez da asko idazten, eta jaikuaren aritik atera zaigun beste adar bat da, eta gaur egun genero hibridoak agertzen dira leku guztietan, eta nik uste dut hemen mendebaldean izan daitekeela modu bat, hemen ohitura dugu asko idazteko, eta jaibunetan jaikua normalean jaiku bat edo bi jartzen da bukaeran edo erdian, batzutan hasieran, ez? Baina da, olako, uztarketa bat, ez?
prosa poetikoa eta poesiaren inguruan. Eta inguruaren artean. Eta, bueno, jaibun jorratuko dugu, eta, bueno, ikusiko dugu, jendiaren gustukoa den edo ez den, edo eroak erranen. Eta parte hartzeko lantegietan, bazkide izan bar gara, edo nola... Ez, irekita daude ateak. Jendeari eskertzen diogu bazkidetza egiten baldin badu. Gainera, benetan oso... Prezio simbolikoa. Bai. Atzoko urteko asamblea orokorrean erabaki genuen 2 euro gehiago jartzea, baina benetan jendeari nik uste dut sartu behar zaio buruan ere euskal kultura Ateneoaren bidez zabaltzeko aukera badela, eta benetan oso gauza erakargarriak egin daitezke eta bazkidetza egiteak laguntzen duela. Zer suposatzen du bazkide izateak? Bazkide izateak diruaren aldetik badira 74 euro urtean, baina gero megna zerbitzuari esker atarramendurik ez ateratzeko erakundea izanik errenta aitorpenean itzultzen dizute iaia dena, eta orduan bakarrik ordaintzen duzu 14 euro urtean, beraz. Gero diru horrekin, bazkideen diruarekin 700 bazkide gara Ateneoan. Beraz, gure aurrekontuaren 145 ateratzen da hortik. Gero beste erdia, gure aurrekontuaren beste erdia ateratzen da Nafarroko gobernuaren eta Iruñeko udalaren hitzarmenei esker. Baina bazkideen ekarpena oso importantea da. Eta bai, eta taldeak babesa duela eta egiten ari dena balorea duela, ez? Bai, eta oso kantitate txikia da, azken finean egiten diren gauzak eginen dira, eta jendeak baldin badu proposamenik edo prest gaude jasotzeko, beraz, aukera badago ere Nafar Ateneoaren jarduretan eragiteko, orduan bazkideak diren batzuen proposamenak jaso ditugu, eta hala egingo dugu hurrengo urtean, eta bazkide ez diren batzuek nahi baldin badituzte ere euren iruzkinak edo euren ekarpenak egin, begi honez hartzen ditugu proposamenak. Informazio guztia zuen webgunean? Gure webgunea hor dago, boletina ere ateratzen dugu, eta beti ere posta elektronikoa ere hor dago, euskera bildua ateneonavarro.es. Eta Facebooken adibidez ere bazaudete? Facebooken ere bai. Primeran, sartuko gara, baina mila esker zure informazioagatik eta egiten duzuen lanarengatik, eta hurrengora arte. Mila esker zuri. Gero arte. Bai, agur. Anabel etortzen denean, berak asan du. Kan bat falta etortzeko. Gauza pozgarria dela, ikastu euskaldurin inertu dituta ikustetan, niretzat izan da, benetan beste galdera bat ere bota duin gainera. Galdera hori gero... Niri gauza batzuk, gustatzen dizkit, besteak baino, baina oroak bizitzen. Literatuak hemen nago, hau da narrazio bat eta gero sari batzuk orain zen liburu... Azkenean, liburu bat idatzi dut. Azkanpotik etorriaz. Atzeko gelan denon maitatea izan zen. Baina burua ez zuen. Hizkuntza zale edo letra zale ben bai. Igual beso bakarrakin doan ere berso mota zaldi txar baten gainean horri biltzen zen saltoka bazenarekin, etzenarekin egiten zuen borroka, inspirazio iturri
zuen, berak bai peio errota. New Yorken jaioa eta rock independentearen aita kontsideratzen. Ezin zituen irudiaiek burutik kendu. Gainera, behin eta berriz ikusten zituen. Heriotzaren berri eman zutenetik. Telebista guztietan eskaintzen ari ziren etengabe. Abeslari mitiko bat zen. Baina irudietan trapuza harrez estalirik ageri zen. Eta nor zen ederki bazekien ere? Beldurtu egin zen. Zombiei buruzko telesailetan azaltzen zirenek baino. Asko sobeki islatzen baitzuen heriotza. Edo berak heriotzaz zuen ikuspegitik hurbilago zegoen. Irudi bat eskaintzen zuen behintzat. Kontua zen, Bideoklipura ikusi zutenetik, ezin izan zuela, Heriotzaren ideia burutik kendu. Eta horrek loa ere eragozten zion. Gero eta betazpi ilunagoak zituen. Gainera, Bere antza hartzen zikoan. Zapuek estalitako aurpegia, bere irudimenean agertzen zizaiona behintzat. liburuak asmatzen nahi eta ezina, bertsoa eta liburua ez dira berdina, baina gozatu behar da hain ongi egina, hemendik joango gara pozarren jakina, gozatu baduzue gu biok adina. eskerrik asko bezala niri eta seguraski